Bai, hombre, argi dau, asko aldatu dela, ez? Bai, ni azkenengo aldi rueda prensan urtetan nintzela, beti zen aurkako partidu baino lehen hausan, eta bueno, ba, esaten gauen, ba, partidu hori irabazten ba gauen, ba, etorkizuna asko garbixeu edo asko positibo ikusiko gola, ez? Eta hortik aurrera lau partidu jarraian hasi ditugu. Usteot lehen ekartzen gauen bidia, ona sala, nahiz eta galdu, Gijonen galdu, baina ba, ekipoan dinamikia eta jokua ona zan, nahiz eta ez ikusi puntuetan, ez? Eta azkeneko lau partiduetan ba, puntuanak irabazi ditugu, ez? Eta jarraitzun bio, 33 puntukin gaz, hasiera txarren gauen, baina bueno, lau partidu honekin emuten da apurtxo bat bideratuta dauela, baina ez dauko guin jesebez, ez? Zapatuko partidua garrantzitsua da, bosgarren garaipena jarraian goiez, eta hori izan bihar buru bakarra, ez? Azkenien partido o aurkari ezberdina, ba, modu ezberdinak exigiuten zu, ez? Eta atletixa, ba, bueno, ba, azkenien joku nahiko zuzen hain zauen, horre bai, gure dago esan, ba, disputa asko egon bidela, bigarren baloi asko, eta laguntza asko egon bidela, eta usteot taldia, ba, hortara bebai, ba, oitxu zala, ez? Joku hori inzauen, eta ondo inzauen, eta efektibo izan zen, ez? Beraz, bai, ados nozurekin. Bueno, beti aberaz garrisa da, azkenien ligan ondo hau norberak bere nortasuna o bere jokua aukitxia, baina argi dau, ba, beste batzun kontra jolastu zu, beura bere nortasuna, bere euren joku auki eta ba, modu o sistema edo zeo zer ezberdin aukitxia beraz garrixea da zentzuanetan. Europa hitza entzutia ez, baina esaten zuten moduan eske ezin jo pentsa hau zapatutik aurrera zegoen bidan. Ez eskat pentsetan reala eta eskat pentsetan zentzu garrisa, ez? Azkenean ulertzen dut jendia ba lau partidu ekin ilusinua ba, berreskuratzia eta positibo egotia, ez? Baina eske guria zapatuko partidua eta hortik aurrera ikusten duguna netako ekipuan dako kalti izan bida. Eta horrek ez da gure esan geixo gurotenik o gutxio gurotenik, ez? Usteo dela partidua eta etorkizuna afrontetako modu bakarra, eta honena. Ba, gogorra izangoa, seguro. Malaga azkenean gure ibilbidea edo ekartzen dabe, bai, azkenengo jardunaldixetan puntu asko atera ditu, oso partido hon bat itxeti dator ba, etxian Real Madridien kontra, oso gol gutxi sartzen zia, oso ekipo sendua da, eta han irabazin zuzkuen, ez? Hango porrota, ba, gogorra izan zen bai, ez? Eta bueno, bakigu zeukibion aurrien, baina lehen komentatuten moduen gu bai, bakigu ondo itxemogu gauzak, top egoten bagare, euneko unera egoten bagare, ba, edozein kanpo fuletan, eta edozeinei irabazteko gai garela, ez? Zu? Hombre, azteko hemen leoko taldera, o leoko taldiakin entrenatzen dauen edonork, ni uste oseo segaitxi dela, ez? Bai, beko, ba, kasunetan sanzen, ba, partidunak injauelako, jonen kasuan, ba, gol asko doielako, eta hori ez da kasualidadia, ez? Azkenien, entrena horiak erakiko dau, baina argi dau bere eta sondo hitzen duen daula, jokala isa eta sondo hitzen dau ba gurekin entrenetan egotia, gurekin ondo entrenetan egotia, esan zen urte oso ona egoten itxia eta azkenean ba, ez dakik guze gertatuko da, baina hori ona da, ez? Beretako eta klubandako behi. Ikusi hotzatena, ikusi hotzaten partiduak, ikusi hotzaten entrenamentuak eta zuek ikusiko zuen moduen, ba, ikuste jako gol asko aukela, ez? Oso ondo muiduten da eta oso ondo bukatzen dau, ez? Bai goitxik, bai bitxik eta inteligentzia aria barruan, ez? Eta ni uste dut hori da hainbeste golfateko dauken doaik banabargarri zena, ez?